Latu da asko en kirolarien ikusteko modua, futbola, edo... Bueno, emakumezkoen kirola nola ikusten den orain, bai, bai hori asko aldatu da. Onea, gainea. Bai, bueno, ez que lehen ez ginen inor. Bai, bai, bai. Orain behintzat oi hartzun bat daukagu, baldintza batzuk ditugu gure atzetik hobeagoak direnak, itzarmen bat daukagu, profesional sentitzen gara, eta liga izango da, ez, ja ekainean esan zuten ez, eta hor aurrera pauso handia eman da. Baitare gizartearen bultzada egon da atzetik, ez? Feminismoa lagundu du ba, emakumezkoen kirola aurrera egiten. Eta eskerrak, ezta? Bai, eskerrak, ibazen garaia. Bai, ibazen garaia, bai. Ezke, azkenian zuek sakrifizio berdin egiten dezue, entrenatzen dezue berdin, eta gero ikustiak gizonezkoak bertatik bizi diala, earki bizi diala, eta nola bizi dian, da zuek aldi berian berdin egiten, eta... Asko lanea jun biharra parte, asko bizitan beste gauza batzukin biharra bizitza aurre ateratzeko. Bai, hori gogorra izan behar du, ezta? Gure bizitza duala izan da beti. Duala. Azkenean, ba, dana partekatu behar izan dugu, antolatu oso ondo ikasketak eta dena aurre ateratzeko, ze azkenean bestela. Ba, baita ere, pizka zure bizitza hipotekatzea da, ez? Ezin zara egon bakarri futbolean jokatzen eta pentsatu bizitza osorako izango dela. Ze, hogeita hamabost urterekin erretiratzen zara, eta... Orduan zer, ez? Zer geratzen zaizu? Zertaz biziko zara? Zein da zure etorkizuna? Hor oraindik ez gara heldu, bai, profesional bai, baina egunean bizitzeko oraindik ez gara heldu hortik aurrera bizitzeko aukerara, ez? Eta rendibidea dago. Eta zuek, lortu izan duzu bizitzia futbolatikan, noiz hasi zia bizitzen futbolatikan, zure hainbeste urte ibilita gero? Lanaldi osoa, azkeneko hiru urteak. Azkeneko hiru urteak bakarrik, bai, eh? Bai. Bestela lanaldi erdian neukan. Bai, eh? Bai. Zertan itezen duen lana, aparte? Ba, hasiera batean egiten nuen, ikasten nengoen, eta doktoretza hasi nuen, baina gero konturatu nintzen ezinezkoa zela ikerkuntzan egotea eta futbolean egotea, batez ere momentu horretan ba, munduko txapelketa geneukalako aurretik, eta... Eta buru belarri hortazion bai, berra. Selekzioarekin denbora pilo bat eman behar nuen, eta esan kompatiblea, ez? Eta horri utzi nuen, eta hasi nintzen, ba, kirolden da batean lan egiten, ze asko zere batera garria goa zen nire bizitzarekin orokorrean. Claro, claro. Eta, bueno, azken nian lortu zen duen, eta ore bat, ez da, ere, bai, lortzia, eta bintzat bakarri futboletaz bizitzia, eta hortan zentratzia, ez da? Ez que ez nuen espero, orduan niretzat izan zen, ba, etorri zen zerbait, baina inoiz ez duzu amesten horrekin emakumea zarenean, ze azkenean ez dago aukera hori.